2240 punturekin, 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna, Maialen Lujanbio Zugazpi. Maialen Lujanbio, 2240 puntu, zenbat puntu, ikaragarria 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna. Zorionak Maialen, aupa Maialen, ederra. Ederra, merezitakoa. Ederra, metxen irribarrori, bai, zederra. Bai, ez da berak irabazi balu aina poztuko, baina benetako sentimentua da. Eta uste dut halako aurkariek elkar handiago bilakatzen dutela. 2009-2013an batera egon ziren, besarkada horiek Maialen ezate bai, atiek zabaltzen ibila sekulako lan egin du, urteekin egingo dugu honen guztiaren analizia egiteko gaitasuna daukagu, baina besarkada hori ez da, alaia eta nire hemen egoti gaur ikaragarri ederra izan dalako danontzat. Euskaldunak hotza garela esango dute, kantaraziko digute lotxatia garela, baina elkar besarkatzen dakigun bertsolariak. Joanesekin, badaukate izpilu hori, ze besarkada bihotzetik bai, Mendiluzek eta Lujanbiok. Jende azutik, Maialen ezinbesteko eragilea da herri honetan, dagoeneko.